Arratsaldeon zer moduz ongi etorriak Eusko Ikaskuntza saioaren edizio berri honetara. Orain dela 2 aste, Euskal Estatistika Erakundeak euskararen erabilpenari buruzko zenbait datu zabaldu zituen, adibidez, Ego Euskal Herriko gizartearen 50% elebiduna da, naiz eta portzentai horretatik 17 elebidun pasiboa deitzen zaion taldeari dagozkion, hau da, euskara guztiz ulertu, baina hitz egiteko orduan zaitasuna duen jendea, eta Eustat, esandakoaren arabera, euskara zaritzeko gaitasuna desente hobetu eginda azken 25 urteotan, batipat gazteon artean. 15 urte, baino gutxiago dituzten multzoan, 70 elebidun peto-petoak dira, beraz, gaztelaniaz naiz euskara zaritzeko arazorik ez dutela esan genezake. 30 urte, baino gutxiago dituztenetik erdiak, baino gehiago bi hizkuntzak menperatzen dituzte, 1983an 20% besterik ez ziren elebidun. Guztira, 775.640 elebidun ditugu Ego Euskal Herrian, edo bestera batean esan da, duela 25 urte baino 300.000 gehiago. Gehiengoek etxetik kanpo ikasi dute euskaraz, hori, egia da, batipat eskolan eta baita euskaltegietan ere. Egitez, euskararen erabilpena etxean baino beste lekutan garatu da. Gaur, kuadrilategi egitasmoari buruzko hitz egingo dugu, Txatxun Kultur Elkarteak kudeatzen duen programa honen bidez, kuadrilla naturaletako lagunak elkarren artean euskaraz hitz egiteko ohitura hartuz joan daitezen lortu nahi da. Proiektu honen arduradunak izango dira, hementxe daude, jada gaurko berriketan parte hartzeko asmo. Beno, kuadrilategi egitasmoari buruz, hitz egingo dugu hurrengo 45 minututan, eta egitasmo hau kudeatzen duen elkartea alegia Txakun Kultur Elkartea dugu. Gaur, gure Donostiako estudiotan elkarte honen 3 kide ditugu, Aitor Uriarte, Aitzol Zerain eta Nerea González. Arratsaldeon hiruroi. Arratsaldeon. Eta mila esker gure gonbidapena baiesteagatik. Hasteko, azal ezaguzu zer den Txakun Kultur Elkarte hau, zein helburu zenuten erakundea sortu zenean, eta zenolako ekintzak antolatzen dituzu helburu horik lortzeko? Bai, Txakun Kultur Elkartea 1991an sortutako elkarte bada, euskal elkarte bada, eta, hizkuntza normalizazioan, herri mailan hizkuntza normalizazioan lanean aritu dan elkarte bada, kultur helburuk eta lantzen ditu, eta esparru ezberdinetik bideratzen du lan hau, zati handi bat aitzialdikoa da, eta bai aurrak, bai gazteak eta oraintsu heldueken aritzera proiektu berri bat egiten, eta nolabait hor kokatzen da gero ezagutu edo sakonago ezagutuko dugun proiektu hori. Baditu beste atal batzuk, kulturarloa, jaietan parte hartzen du, herriko ekintzetan nolabait parte hartzen du, kulturarlootan programazio 5 bat daka, taberna batean, eta, prentza arloan ere badu argitalpen daka, astean 2 egunez, eta nolabait esparru horien bidez, herri mailan hizkuntza erabilera bereziki lantzen edo zabaltzen, normalizazio bati begira lantzen duen elkarte kultural bada, hainbat bazkide osatuaz da. Jende guztientzat zuzenduta edo? Bai, irekia da, egia da, elkarte bat, ohiko elkarte bat bezala, bazkide batzuk dazka, eta bazkide horiek nolabait kudeatzen dute elkartea, zuen deitza batekin, eta, lana alakoa, baina nolabait elkartean bazkide eztian guztik ere parte hartzute. Gero bazkideetanak, badu olako, jasotzen ditu benefizio batzuk, elkartetik, eta informazioa igual eskurago eta hola, eta nolabait bazkide horiek lagundu egiten dute, bai ekonomikoki, bai lanean aitzea, bai gero izaera publikoa, edo herrin zabaltzen da, edo zeinek parte hartzeko eta ekintza denak irekiak dira nolabait.
Zuek sortu zenuten, Aitzol, erakunde hau, edo... Ez, ni orain dela urtebetetik hor lanian nabil, baina, bueno, aspaldiko kontua da, eta... Noiz hasi zenuten? Zaro eta maikan hasi zen, eta, bueno, hainbat laureun lagun, bueno, ziren gutxiago talde txiki bat bildu zen, Euskara elkarten mugimenduekin, txepetxen teoriatik abituta apur bat hor mugimendu batzuk egon zian, Arrasate ingurutik ere Arrasate euskaldundu ezagun, bueno, Elgoi Barreibar eta Durango aldetik eta zizian apur bat lehenengo elkarteak eta intzan olako saiotxo bat, bueno, soziolinguistikan ingurun, eta teoria hori apur bat oinarri hartuta, pues, bueno, herri ezberdinetan elkarteak sustatzen, egituratzen azitzean hainbat lagun, ezta? Herri bakoitzan eta Lasarten kasuan taldetxo bat osatu zen, eta handik, bueno, ideia hori apurra zabaltzen, eta bazkidegoa apur bat zabaltze daño, ezta? Herri mailan babes bat, eta bilatzen zan apur bat hizkuntzan ingurun bueno, sare sozial hori alik eta zabalena ikuspuntu, bueno, hizkuntza biltzeko espazio alik eta zabalena bilatzea, ez? Eta nolabait beste euskal elkartoiek bezala, Lasarten elkarte hau sortu zen, ezta? Nola sortu zen kuadrillategi egitasmoa, Nerea? Bueno, kuadrillategi egitasmoa duela 17 urte sortu zen gutxi gora bera, Peio Jauregik hain zuzen ere, eta Pasai Antxon sortu zen. Peio, bueno, lagun artean edo kuadrilla bat hartu zuen, eta bueno, helburua zen kuadrilla horretan euskararen erabilera areagotzea edo finkatzea, ez? Bueno, aro ezberdinak eman dira kuadrillatekin, eta hori izan zen hasiera, ez? Gero hortikan urte batzuetara, bueno, Lasarten egin zuten beste frogatxo bat, ikerketa horri jarraipena emanez, gero aurrerago beste herri batzuk hartuko zuten parte baita ere, eta, bueno, gaur egun aurkitzen gea Jakun Kultur Elkarteak hartu du, kuadrillategi egitasmoaren kudeaketa hori, eta, bueno, beste aro berri horretan aurkitzen gea, ez? Kuadrilletako kideen arteko hartu emanako betzen direlakoan, taldeak makina bat arau adostu eta ezartzen ditu, naiz gaztelania, zein euskaraz aritzen diren gazteok, hizkuntzaren araua bete behar dute taldez kanpo ez geratzeko. Lehen adibidean, gazteleraz hitz egiten dutenentzat, norbaitek adibidez euskeraz mintzatzen hasten bada, nolabait arau hori apurtzen ari da, ezta? Eta nola joka dezakete bere lagunek jokara berri horren aurrean, Aitzol? Bueno, zuk esan dezuna, euskararen kontua pixka bada, baldintza bat kuadrillategin parte hartzeko, ez? Eta, bueno, gaur egun Euskal Herrian bakigu pixkat hizkuntza ohitura horiek nola joerak zein dian, ez? Eta, kuadrillategin berrina gertatzen da, ez? Orduan zuk esan dezuna adibidean, gu gure partetik eta gehien bat suspertzaile o begiralen aldetik saiatzen gea pixka bat estrategia batzuk, formazio batzun bidez estrategia batzuk eskura jartzea, justu ohitura horiek alda ditzaten, ez? Orduan, nik esango nuke gehien bat aisialdi eskaintza hortan gure ardura dela euskeraz funtzionatzea aisialdi eskaintza hori, eta berak ondo pasa dezatela euskera mintzatzen, eta beraiekin euskera egin. Naiz da baldintza bat izan, normalean ez gea saiatzen esatea, euskaraz egin behar dezute, eta gehien bada, beste modu implizituago baten bidez, euskaraz ondo pasatzea, suspertzaileak beraiekin euskaraz hitz egitea, eta hola saiatzen dira. Zaila izango da, ez? Ezakit gaztelaniaz bizitzen diren kuadrillak edo gizamutzoak, nik uste azkenian horra batez be edo itzaren perfila azkenean, ohitura dakanak azkenean taldeak
azkenean egitura badake, ez, kuadrilla guztik, ez, lider batzu daude, eta bakigu, ez, bakarrik hizkuntzarako, azteudan zarraiteko edo zeetan aditzeko ere, batzuk bakigu bezatu baino pixu gehiago badakela, ez da, kuadrilletan, eta gero, azkenean kuadrillak irakurtze ditugunean, hizkuntza ere horren espilu da, ez da, eta ikustezu, segunetan doktakan pixua, eta zizkuntz joera duen persona horrek, azkau kuadrilla batzuk, gazteako joera dutenak, eta zutzu gutxiago, tartean, segun eta momentu hortan ze elementu dauden, ez, orduan, nik uste kuadrillatekin lortzen duguna da, marko bat ematian nun, ulertzen dan, euskera zaitu behar dela, ez, orduan alegintzen gea, marko hortara, modu erakargarri baten, parte hartzea baldin baduke, eta modu erakargarri baten, ordu batzuk, denpora baten baldin badute, igual ohikoa den ohitura horta, edo elementu edo batuketa hori, indarradun horren joera hori, nolabait eraldatzea, ez da, esatea, pixua matea beste batzui hortan, eta, marko horrek azkenean laguntzen du, paisaje hortan, euskaraz izatia, ez, ohiko joera, ez, eta hortik gero etorri daiteke, kuadrilla hortan igual joera aldatzea, gero nola kuadrillak elkarrekin eitzeian, kuadrilla ezberdinen batuketa, kiden elkarrarreman hori eta ezagutza hori dago, eta hor, joera, ohitura horien joera, provokatu egiten da, ez? Bai, aitor, zerbait, ez zerbait horrek nahiko ondo labur bildu duela, ez? Azkenean joera batzuik buelte ematea ez da erresa, baina, justu Pello Jauregi gentzun ikerketa honetan, hainbat esperientzian ondoren, ateradan, konklusioetako bat, hoxe da, ez, mantentzen balima da, 78 orduz ikasturte batean, edo, hizkuntza joera horiek aldatzen diala, eta pixkat finkatzen diala, gu nahi degunak, kasu honetan dela, euskaraz, beraien harremanak euskaraz izatea. Kuadriateki egitasmoak hori zebera behartzen du, ezta? Denbora osoan elkarrekin euskera hutsez egitea, gaztelania zero. Hori da. Berez, azken helburua horixe da. Euskaraz egitea, justu horrek biko harreman horietan, hor sortzen dian harreman horietan, gero hortik kuadriategitik kanpora, harreman hori euskaraz izan aldaketa hori emateko, justu euskaraz egin behar dute, hori da teoria honek esaten duen, ez, gakoetako bat, ez. Hori da baldintza beharrezkoa, baina nahikoa ere izaten da, edo jokaera berria behin eta berriro gauzatuz, automatiko edo iturazko bihurtzen alda, edo kuadriategitik kanpo ere behartzen zaie garmatzen duna da, jarduera hortan edo gurekin daudenean, ez da, nik uste markoak hori lortzen du, gero egia da, zenbat eta denpora gehiago harreman horietan gure markoan egon, ekartzen duela, hori irakurri da, ez, urten eta denpora horren poderioz, nolabait ikusten da, badagoela joera bat, ez, aldaketarako joera. Bermatzen dena da, ekintza edo biltzen diren tarte guztietan joera aldatzea. Eta hori ulertarazten da, ez dagoela ez behartzeik, egia da gero geure, herri ezberdinetan badaudela zailtasunak, ez gazteiz baten, ez da, askotan konstiente, inkonstiente, ez da, konstiente eite dute, dudabarik gaur egun eta oain adidien azterketa guztik egiten, eta eskolan ematen dan erabilera ordu kopuru horiek ez da askotan ez duela nahi egin, ez duela bermatzen ere joera nahikotasun bat eukitzea gero gazteek behar duten hizkuntz joera hortako gutxieneko erreztasun hori, ez, orduan aldaketa ator, ez da bestera jotzia, ez, orduan horre guk nolabait ikusten duguna da, oso kaltegarria da esatea derrigorrezin behar dutela, eta gaina ezin dela esplizitatu momentuan, eta egiten duguna da azkenean nolabait ekarri gurera, ez da, nik uste hor elementu batzuk jartzen dira, bai dira ezitzaiek, bai dira jarduera bera, bai da taldea bera
erakargarria baldin bada, eta marko hortan baldin bazaude, azkenean gutxiago kostatzen zaizu, ez? Azkenean aldaketa guztiek esfortzu bat eskatzen dute, eta nor dago prest bere ohiturak eta bere hori aldatzeko. Azkenean kontziente egin da, oso kontziente baldin bazea, egingo duzu, baina hori oso arraroa da, eta bestela dinamika sortu behar da, ez? Eta marko honek ematen duna da, ondo pasatuz, errestea, ez? Aldaketa hori, nik uste hori ematen dala, eta hori badauka. Eta hori ere neurtzen saiatzen dira, ez? Jarduera berak dakan intentsitate hori, hori neurtzen dugu, ez? Pixka bat Aitorrek esaten duenaren hildera. Eta zein balditza bete behar dira talde batean euskararen aldeko jokaera hori eman dadin. Taldeko lidergoa lehen hitz egin dugu, taldearen giroa ere garrantzizkoa izango da, ez da? Gustora egotea, motibatuta egotea, jarduera horietan, baita ere. Azken finean, gaztekin egiten dana, hasiera batian, adostea edo esatea, eskaintzen zaia aisialdi tarte bat, non beraiei eskatzen zaien gauza bakarra da, bertan, kuadrillak apuntatzea, gutxienez 5 kideko kuadrilla, eta euskeraz aritzea, besterik gabe. Momentu horretan, aipatzen da, euskeraz egin behar dutela, hasieran, baldintzetako bat bezala. Gero, saiatzen gara, berriro, hori modu implizituan gelditzea, eta ez egitea beraiei kontziente helburu hortaz. Baina taldeko lagun guztiek euskaraz jakin behar dute? Bai, ezinbesteko baldintza. Agian erdal elebakarren presentziak egitasmoaren aleginak zapuz ditzake? Hori da, azkenean beste baldintzetako bada euskara gaitasuna izan behar dutela. Hitz egiteko gaitasuna izan behar dute, nahiz da igual ohitura handia ez izan, eta normalean hori B eta D eredutan ikasten duten ikasleak izaten dira. Eta gero, jokaera berria desiragarritzat jo behar dizunak, ez? Zenbat denbora dara matzezue egitasmo honekin? Egitasmoaren ibilbidea luzea izan alda, edo 12 urte igaro dira lehen aldiz, Peio Jauregik hasi zenean, kuadrilla batekin, eta ze maitzak eragarri dituzue? Denbora, esan bezala, kuadrillatik egitasmoak denbora asko darama, eta lehen esan dudan bezala, aro ezberdinak pasa ditu, ez? Gu, zazki, hain zuzen den, Kiakunen urte bat daramagu, kuadrillategin kudeaketarekin, eta, nik hain zuzen ere, aurretikan ibilia naiz, ez? Suspertzaile moduan, 3 urtez, beste herri batzuetan, eta orain urte bat daramagu, ikasturte bat, hau da gure lehendabiziko ikasturtea kudeatzen, eta aldaketatxo batzuk ere planteatu ditugu. Azken finean kuadrillategi sortu zenetik orain arte denbora guztian aldaketa nahi da, ez? Hobekuntzak bilatzen. Zenolako hobekuntzak, edo? Lehenik eta behin, hasiera batean, Peio Jauregik sortu zenen lehendabiziko kuadrilla hartu zuenean, 20-25 urte bitarteko kuadrilla hartu zuen, ez da? Eta orduan oso kontziente zian zeintzuk zian helburuaz, eta gero adin hori txikitzen juntzan, ez? Eta ikusita egoera soziokulturala eta junda txikitzen eta nerabeak hartzen dira orain, ez? 12-16 urte bitartean, lehenengo fasea, orain esplikatuko dugu fase ezberdinak baititugu, eta bigarren fasea, 16tik aurrera, gutxi gora bera. DBH eta batxillerra gauzatzen duten gaztetxoekin. Aitzol, faseak? Faseak, orain arte egin izan dena kuadrillategien da guk lehenengo fasea deitzen dioguna, ez? Eta simple hola labur esateko izango litzake, gazte aisialdi eskaintza bat egiten zaie. Astean normalean herri bakoitzak ikusten du hori, baina astean gutxi gora 2 ordutan edo biltzen dira, eta horre hainbat ekintza egiten dituzte, saiatzen gara erakargarriak izaten, eta suspertzaileak hor hezitzaile papera daukate, eta beraiekin harreman hori sortzen da, hizkuntzaren harremana ere bai, eta hori izango litzake lehenengo faseak egiten dena DBH batetik, DBH laura o gutxi gora bera, ez? Adintarte hortan.
Eta orain, bueno, gu ikasturte honetan aia kudeatzen, eta pixkat gure proposamena izan da, bigarren fase bat sortzea, eta hori izango litzake, hor gertatzen da, agian ikasle bakoitzak 2 urte pasatzen ditu lehenengo fase hortan, eta hor bukatzen zen, bere ibilbidea kuadrillategin, eta normalean jende hori geratzen zen bai gogoakin beste zerbait egiteko, eta taldetxoa sortzen zen, Aitorre komentatu duen lidergo hori, detektatzen zen, gutxi gara bera, baina normalean hortxe bukatzen zen. Orduan, ikusten da hor, aprobetxatu daitekeela hori, eta gauza berriak egin daitezkela. Orduan, bigarren fasea izango zen, gazte horiek, modu autonomoan, suspertzaileak bideratuz, baina, beste proiektu bat, beraiek sortutako proiektu bat kudeatzea. Izan daitekeena aldizkari bat, edo antzerki talde bat sortzea, eta horre ere, bermatzen da pixka bat beraien arteko harremana, eta, hizkuntza harreman horiek berriro ere finkatzen dira eta mantentzen dira. Gutxi gara bigarren fasea hori izango litzake. Ja, gazte horiek berak modu autonomoan kudeatzea beraien proiektua. Orduan, oroar zenbat denbora erauten du egitasmoak, gutxi gora bera? Izan daiteke lehenengo faseak bi ikasturte, eta gero ja proiektu autonomo hori sortzen badute, irauten duena, ez dakit, normalian aisialdi eskaintza behar gehien ikusten da adin horretan dagoela, ez? Orduan, ez dakit, 18 urtera arte, edo, ni uste, igual hor aldaketa, zukaldetuzu aldaketa nagusina, ez? Eta igual soziologikoa ere, eta irakurketa bat, ez? Hasieran igual proiektua zizanean, eta adin ezberdin hortan, planteatzen zen, azero lau ordu, ez? Daiten zian, azaldeko zaio bat, da ikusten, azkeneko urtetan ikusten da, zinezkoa dala, gazte horiekin, engantzatuta edo implikatuta ukitzea denpora hori, ez da denpora tartori berak adijoa, ez. Eta hor aseako fase hortan edo aizialdi ezkintza erakargarri bat egiten da, baina ikusten da adina junala eta nire bezaro aurra adijoan hortan, beste gauza batzuk bilatzen dituzela, ez. Eta neurri baten beraiek nahi dutela aukeratu zer egin, eta lehenengo fase hortan egiten da, detektatu apurua, ze interesgunen ingurun dabiltzan, eta gero erronka bat planteatzen zaie, ez? Zatea, ikusten da beste zerbaitek tiratu behar dula, ez da? Ondo dago taldea, ondo dago ezitzaia, baina, 15-16 urte dazke, eta hor nahi dituzte beste pauso batzuk. Nahi dugu, bere aldizkari egin, bere zerbait, beraien azetitu den zerbait montatu, ez da? Eta prozesua da, ez? Hor bilatu behar da erronka bat, eta prozesua berak engantzate ditu, ez? Orduan ikusten da prozesu hori garat, azkenean gu bilatzen duguna gure jardueratan da, hizkuntzaren ingurun alik eta denbora tarte harreman gehien izatia, eta denbora horrea joan ala bilatzea espaziok, biltzeko espaziok nun jende horrek harreman izango duen, ez? Azkenean beraien ekintzak antolatzeko, ez da? Aitzakiak bilatzea biltzeko eta harremanen bidez, eta azkenean bakarka egin ezin dituzun gauza horiek taldea eskatzeuen, eta ni ustez badala, ez, garrantzitsua, ez, ulertzea taldea behar dala askotan gauzak egiteko, ez, eta norberan inkietudeak horre garatu daitezkela, ez, eta oinari gera, ez, oin arte zeun espazio referente bat, gu oin lasarten espazio bat eraikitzen egia filosofia horrekin, ez, azte lokal bat nun bigarren bide hori, bigarren fase hori espazioak ere laguntzen dizu, ez, ulertzea, sorkuntza hori, ez, oin zer, oin erronka, hau pun, ez da egotea, ez da egote utza, eta azkenean, ja hizkuntza, ez, komunikazio tresna bihurtzen degunean, eta hor dagonean, ja, ohitura dagonean, gure harremana eukitzeko edo zer du, zeitzaki behar degurain, urrengoa zein da, ez. Eta nork erabakitzen du, ze ekintza antolatu, edo taldeko liderra, edo zeinek? Gauza bat adostuta igual, ez da, bai horre suspertzaileak edo dela laguntzaile moduan, eta gazteak dira azkenean erabakitzen dutena, baina baita ere kontutan edukita, dauden baliabideak eta posible dana egitea, ez? Baina hor batez ere garrantzitsua dana da, gazte horiek edo proiektu hori aurrera eramateko, izatea erreferenteak, ez da? Gero beste gazteentzako erreferentezko espazio bat edukitzaz aparte baita ere pertsonak erreferente izatea.
referente linguistikoak edo lider linguistikoak dianak. Eta beraien baliabideak elkartean aurkitzen dituzte edo zuek ematen... Bilatu beharko dituzte, baita ere. Hori da proiektu bat kudeatzea, ez? Eta autonomo izatea. Bai. Bete beharreko baldintzak, ordun ikasketak B edo D ereduan egitea, ezta? B edo D ereduan egitea, gutxienez 5 lagunek izena ematea, eta noski egitasmoko jardueretan euskaraz mintzatzea. Hauxe bera, ziurtatzeko zenbait negoziazio saioak egiten aldira egitasmoarekin hasi baino lehen, ezta? Edo hori aldatu egin da? Gazteekin esaten duzu? Bai, ezagit 2 edo 3 astez hasieran... Bai. Bueno, kontua da, hori gehien bat dijoa hizkuntzaren aldetik, ez? Gazteleraz hitz egiten balima dute, balima dago ikasle batzuk, gazteleraz egiten dutenak, bueno, lehen garai batean, hori izan azkenean egiten zana, gonbidatu egiten zitzaion 2 aste edo negoziazio baten ondoren, ez batzun bere hizkuntza ohitura aldatzen, eta, aizialdi tarte hortan, berak gazteleraz egiten bazun, azkenean gonbidatena luzatzen zitzaien, usteko, ez? Proiektutik kanpo geratzeko. Orduan, kontua da, berez hori, teorikoki hola izan arren, gu saiatzen gehala, zain drastikoak izaten, eta guk ditugun tresna edo baliabideak erabiltzen, hizkuntza ohitura hori aldatzeko berak, berari ezer esan gabe, ez? Deno esan deguna, guzaiatzen geha, hizkuntzaren helburua ez izatea oso esplizitua, ez? Ez zai, nahiz da hasiera batean baldintza hori bete garuten, ez zai esaten, euskeraz egin. Orduan, negoziazio hori baino lehen guzaiatzen geha hori, beste baliabide batzuen bidez, aldaketa hori eman bezan, ez? Elkartean kultur tailerrak antolatzen dituzue, eta oporraldietako jarduera ludikoak ere, zeinek azaltzen dizkitu. Bai, berez eskaintzen ditugun jarduerak edo, ez? Esatezu. Bai. Bai, tailerrak egiten dira, ekintza ezberdinak, beraiek, astean behin elkartze dira, normalean, herriaren arabera, eta, badaude herri batzutan ostiraletan biltzen diala, beste herri batzutan igandetan, hori ere adotzen da beraiekin, eta, bai. Eta, gero hor, Eleno komentatu dugun, jardueren intentsitate hori areagotzeko, saiatzen gea baita ere jarduera oso motibatzaileak edo egiten, ez? Eta adibidez, orain duela gutxi, aste barru, ingenuen, kuadrillategi eguna dana, ez? Kuadrillategia? Kuadrillategi eguna. Kuadrillategi eguna, bai. Eta bertan, helburua zen biltzea, herri guztietako gazteak, beraien artean elkarrezagutzea, harreman berri horiek euskeraz izatea, sortzen dian harreman berriak euskeraz izatea, ez? Eta gaina ikusi dugu emaitzak eukitula, beraien artean, elkartrukak ez da, ligatzan ondorioz, eta hola, interneten bidez. Teknologia berriak, sartu behar interneten dauden, komunikatzeko bide berri horietan, eta ikusi da nola herri ezberdin hartako beraien artean komunikazioa, eskera sortu gala, eta Oida, ez, orduan, horrelako jarduerak ere antolatzen dira. Harreman sendoa edo talde desberdinen artean edo... Momentuz ez, orain hori da gure helburua. Nik uste guk nahi diogu aldaketa hori, orain arte guk herriko kuadrillategi kudeatu dugu, ezta? Baina orain arte beste elkarteak kudeatzen zuen, Euskal Herri mailan martxan zuen kuadrillategi horiek, ez? Da horretik esaten dugu oin urte bete hasiela, guk jaso dugu errelebo hori, hasi geha, beste herrietako kuadrillategi hori ere txakunetik kudeatzen, errelebo hori pasa digute, eta ikusten genduen, herri barruko dinamika hori ez gan, nik uste oso motibagarria zara, beste herriekin harremanetan jartzea, ezta? Azkenean fase batzu erretzen zoaz, eta harreman horiek, bakate neurri bateko, intentsitate bat, jende berria sartzen da, baina egia da beste herrietako harreman horiek, pizten dutela, ez? Eta hori nabaritu dugu, ez? Jaialdia jarri gendun helburu, hor ari geha web horri berri bat herrien arteko harremana gehiago sustatzeko, eta aurten bereziki oso propio
bueno, gu KTG, ja kuadrillategiri ere nolabaiteko beste terminologia batekin hasi gea hor fase berrian, eta KTG kanpaldi bat antolatu dugu Lasartetik, baina ja gonbidatuz beste herriak, bueno, 75, 10 gazte partartuko dute Lasarte eta Durangokoak, eskatzetik dute beraiek, ja eskatzen dute pausoiek ematia, ezta. Eta ni uste jaialdia bide hortatik etorri dela, eta bueno, arrakasta izan dut, ikusten da harreman aldetik edo bai. Zein udalerrik parte hartzen ari dira proiektu honetan? Bueno, berez orain guk kudeatzen ditugun udalerrik bueno, Lasarte Oria bera, Aretxabaleta, Bermeo, Elgoibar, eta bueno, eskaera berrik ere jaso ditugu, ba igual urrengo ikasturterako begira edo herri desente beraz. Bueno, bai. Esan bezala zuen eskuartea aisialdian gauzatu da, eta bueno, gaztei aurkezterakoan ikerketak aisialdi eskaintza soiaren itxura hartzen duela suposatzen. Beraz, parte hartzeak borondatezkoa izaten da, ez derrigorrezkoa, esan dugun bezala. Zer dela eta erabakitzen du talde batek egitasmo honetara aurreratzea? Ondo bakatzeko. Bakarrikan? Bai, nik uste, bueno, eskaintza normalean ikastetxeen bidez egiten da, eta nik uste justu adintarte hau aukeratzeko arrazoietako bat bentsat da, adin hortarte hortan nahiko mugatuta daudela gazteak beraiek, bere moduz gauzak egiteko, ez? Igual diru faltagatik edo, bueno, ez dakit, garraio faltagatik izan nahi dut, mugitzeko arazo gehiago, mobilidade arazo gehiago. Orduan, utxune bat badago da hor, aisialdian, orduan beraiek eta elkartzeko gogoa ere, jende berri ezagutzeko gogoa ere badaukate, eta bueno, hori aprobetxatuz ni uste beraintzat nahiko erakargarria dela proiektua beraz, eta ondo pasatzeko etortzen diala, ez hizkuntza helburuagatik edo... Eta referente bat sortu da dagoela, bai, nik uste hori nabaitu degula bigarren fase hortan, hasi ginean adinean aurrera eta mantenduz taldeak eta aldizkariakin hasi ginean, eta azkenera referente da, ez, eta adina iritziala, eta nik uste adina jetxi da, nahi dutelako parte hartu proiektuetan. Ja ez da, kuadriatek da izan eman nahi dugu, eta generazioak atzetik dato zenala, lana asko restegu eta lan oso garantutua da, momentuan parte hartzen dutenak, ez da. Azkenean ezaute dituzte eskolatik, eta hauek daude. Eta hori landu behar da, eta lidergo hori dutenak, eta referente dian horiek gaztetxoagoak ezagutzen dituztenean nahi dute egin, edo nahi dute parte hartu beste horiek dauden proiektuan, ez da. Eta aldizkarian ere gertatu zaigu hori, oza, planteatu genduen DBH laurako, eta, bueno, batxiarren dagoen jende bat, eta ja DBH batekoak parte hartu nahi dute aldizkarian, ez da. Bueno, eta ez ikustezu horrek dakan indarra, ez da. Aldizkaria bera baino, aldizkaria erakargarria da, baina segunetan nor parte hartzen duen, ikusten baldin baute horkoa ezaguna, interesgarria da, edo referentia dela, bueno, horrek badakat pisu handi bat, ez da. Eta horrek asko laguntzen du generazio berriek, bueno, hurbiltzera, ez da. Eta horrek arrakastaren, bueno, eta maitza horiek, beste modu baten ikustazten dizkizue, bai. Nolabait, proiektu bat izaten duen arrakasta edo onarpena, urteetan zehar lortutako emaitzetan ikus dezakegu. Zentzu honetan eta oro har, emaitza hauei buruz zer esan behar dugu? Eskuarmen polita gazteon artean, edo beraien gaitasuna nabarmen hobetzen aldute, edo... Zer ikusi urte hauetan? Nik uste dago, eta dago gauza bat ezin daintekena neurtu da askotan zaten dugu, batzutan ikustitxugu eta gazte batzut, eta, bueno, kopurura juten gara, esaten dugu, lortu behar dugu, ezta, generazio batzuk, edo generazio horiek, kuadriatik pasatzen, ezta? Eta esatezu, gurekin daude, eta proiektuan daude, eta gurekin dauden tartean, hizkuntza erabiltze dute, eta kuadri hauek, eta hori neurri baten neurgarria da, baina ez neurgarria da, eta kuadriatik ezpalego kuadria horien harremanan nolakoa izango litake. Bai, eta hori asko zailagoa da, hori ezin da jakin, ez da, beste ikusten dugu, badakazula eragin bat, eta proiektu espalego bardini izango ditzake bilakaera, eta bakigu gainera, adina ere bera jetxi da, ez da, baina ikusten dugulako ere
nolabait krisian, nolabait hizkuntza hortatik edo, bueno, aldentzeko edo nolabaiteko rebeldia hori eta usteko badago, ez? Nera bezaroan badago eragin bat, hizkuntza euskara galtzen du, bere lekua, eta gero egia da, handik eta urte batzutara, aukera konstientean, bakoitzak danalako batik berreskuratzen du, edo ez, eta askotan galtzen da, eta azkenean nolabait da prozesu hortan, bide bat eskintzea, zare hortan jarraitzeko, ezta? Espalego zer gertatuko zen, nik uste emaitzak eta gurekin nahi ditzen dian gazteak, nik uste proiektua ziurtatu behar dula generazio berrietan aldik eta kupuro handiena proiektuan parte hartzea, ezta? Nik uste proiektua berak bermatzen du beste hori, ezta? Alere, urteetan ikusi dana eta emaitzak irakurri izan dira, eta, hor badaude emaitza positibo batzuk, ez? Eraginkorra izan dela esku hartzea, eta, igual kasu batzuetan, finkatu diala hizkuntza ohitura horiek, beste kasu batzuetan hobera, beste kasu batzuetan egia da ere, igual, ez diala hobera onak izan, baina igual hor beste aldagai batzuk ere bazeuden, ez? Eta horiek, irakurri dira, eta etengabeko neurketak eta ikusi, baina, proiektuak berak Aitorrek esaten den bezala ematen du bidea, ez? Esan dugun bezala, txakun kultura elkarteko helburu nagusia euskararen eta euskal kulturaren normalizazioa sustatzea da, eta lan honetan maila ezberdineko erakunde publikoek apostu sendoa egin edo egiten ari direla iruditzen zaizu, ez? Hortako badaude politika, nik uste erakunde guztik baduela bere politika, badaude rekurso batzuk eta linea edo bide batzuk, ezta? Eta horrarren sortzen da, elkartek nolabai jasotzeue, nik uste neurri baten bat egiten du dala helburu hoiekin, edo helburu horrekin, gero elkartea berak egiten duna da, herri mailan apurak kudeatu, ezta? Eta hor badago harreman bat, batzutan hobeto ulertzen da gutxiago elkarteak nola lan egin behar duen, erakundearen funtzio, nik uste hor helburuetan eta dago finantzazioa, dagoen finantzazioa beti normalean gutxi da, baino gero erakunde bakoitzak erabakitzen du zenbat eta zertarako nik usteok, eta azkenean nik uste erraminta bat gara helburu horiek aurre emateko, ez? Eta hor badago harreman bat eta elkarru lertze bat, hobeagoa edo txarragoa, baina askotan noski neurrin, ez? Nik uste egin behar da lana hundila da normalizazio hortan, ez da bakarrik eta askotan erakunde beti eskatzen dizkigu rekursoak eta beti dira mugatuak guztirako eta ze porzentetan ematen den batea edo bestea hor dago, ezta? Eta gero falta zaizkigu askotan klabiak ere, ez guk egiten dugu kuadrategi horradik ikerketa lan bat egiten, ez? Klabiak ere hitz egin dugu lehen, lidergoa ez taldean iregin, ez dugu behartu behar, eta daramagun prozesuan zailtasuna nik uste ez dala bakarrik rekurso mailakoa edo harreman aldeko erakundeekin, ezta? Nik uste hizkuntzan berreskuratze hori nola bideratu eta badaudela zailtasun batzuk, eta hortan nanun hartan klabe batzuk dazkeu, baina guztiz errepikatzea eta prozesua egitea ez da erreza, ez? Baina gauzak zure ustetan ongi egiten ari dira, zentzu honetan, euskararen sustapena ezakit tinko ezakit nerea zehartzegi jartzen ere. Orain dela 2 aste Euskal Estatistika Erakundeak euskararen erabilerari buruzko zenbait datu zabaldu zituen. Hego Euskal Herrian hartutako datuak, adibidez, gizartearen 45% elebiduna zela, esaten zuen, naiz eta, portzentai horregatiba 17 elebidun pasiboa hor deitzen zaion taldean dagozkion, hau da, euskara guztiz ulertu, baina hitz egiteko orduan zaitasuna duen jendea. Eustat esandakoaren arabera, euskara zaritzeko gaitasuna dexente hobetu egin da azken 25 urteotan, benipein gazteon artean, alegia 15 urte baino gutxiago dituzte multzoan
70 elebidun peto-petoak dira, beraz, gaztelaniaz naiz euskaraz aritzeko arazorik ez dutela esan genezake, orduan gauzak ongi egitera dira, ez aitzol? Bueno, nik uste ondo egiten ari dira, igual, transmisioan, osea, ezagutza atletikan, eta bai, hor nik uste lana egiteko asko dagoela erabilpenean, eta geroza gehiago erabiltzean. Nik uste, bueno, ereduen kontu horrekin da, bueno, de eredua badakigua gehiengoa hor matrikulatzen dela, eta bar, eta ikastetxen aldetik, bueno, transmisioan, bueno, ezagutza behintzat nahiko bermatuta dagoela, ez? Baina hor ikusten da, portzentai horietan datuak ezagutzetik erabilpenea asko jaisten dela, orduan, nik uste hor egin behar da lan gehiago, ez? Eta ikastetxe aldetik, bueno, hor sartu behan ez, pixat, hori izan berko luke, igual pixat bidea, ez? Eta gu bentsat elkartetikan eta azkenean erabilpenean saiatzen geha. Zer nolako bekuntzak egingo zenizkete? Bueno, horrela, bueno, bote pronto esaten dan bentzela, bentsat ez dakit nundik hasi berko litzake, baina bentsat gehiago hitz egitea, ez, klasean bertan, ez, nik uste entzun bakarrik egiten dutela, jaso bakarrik egiten dutela ikasleak, eta orduan hor erabilpen hori ez da bermatzen, orduan, bueno, ikastetxean ordu asko pasatzen dituzte urtean zehar, eta bueno, neko bide ona izango litzake, hori, ohitura horiek aldatzen juteko, ez, azkenean kuadrillategi bere emaitzak ematen baditu imaginatu, ez, ikasgelan ondo funtzionatu ezkeo, ordu pila badia urtean, eta alde hortatik, gehien bat jasole dira, beraiek entzun egiten dute, eta ez asko erabili, ez, orduan pixkat alde hortatik azteko bintzat, ez. Politika arloan euskara izan da beti, baina azken hilabetean ere alderdi politikoak erabilitako argudio interesduna, ez dakit zer iritzu zen azken euskal hauteskundeetan izan dako tira-bira edo gatazka hori buruz. Zer ingurun? Euskararen arloan. Bueno, betiko, nik uste, bueno, zuna esan, politika nik uste azkenean gero eskumena dakanak egin behar dula, bakoitzak bere eremuan ez dakite eztabaidak, bueno, ereduena dana dago eztabaidan, nik uste geuk planteatzen duguna asko geixiago da apur bat helburura egokitzea ez egiten dana, ez dakik benetan helburuak jartzen dianean edo benetan gero aurra eramateko planak zehaztuta dauden edo sinezten dan edo benetan bai erakunde mailan, bai ez dakit ikastetxeetan eta nik uste askotan koherentzia puntua falta zaigu, ez konturatzen askotan urritzen gara erakunde batzutara nahi dela gauza batzuk egin eta oinarrian kaliten degula, ez da. Nik, bueno, nahi dugu geure gazteak erabiltzia, ez da, baina geuk ez baldin badugu egiten edo baitulek esaten duna, ez da, ez baldin bada nahiko aukera ematen hitz egiteko eta orduan erraxagoa baldin bada denok isilik eta liburua irakurtzen eta lanak egiten egotea eztabaidatzen egotea baino bakigu eztabaidakelan eztabaida sortzea edo hori kudeatzeak arazo batzuk zor ditzakela baino noski eztabaidak ekartzen du erabilera ekartzen du pues arrazoitzea rekursoak erabili ahal izatea eta guzti hori ezta gu konturatzen gara askotan pues egitura mailan, ez azkagu rekursoak, ez askotan, bueno, eskuartzea plantatzen ditugu, ez, ikastetxean, bueno, erabilera, vale, eskola orduz kanpo, internatzaileekin, eta, bueno, ematen diogu formazio bat, eta hizkuntzan aldetik, eta kontziente izan daitezela, eta, baina, ikastetxea albo batera geratzen da, eta dena eusten da ezitzaile, ez, egin behar dute, noski, egin behar dute entrenatzaile horrek euskeraz. Vale, eta hori hola ulertzen da, bai, baino zein da realitatea. Zailtasun da azken entrenatzaile horiek, erakundeanen babesa daka, proiektua ezagutzen du, zehatik egin behar du euskeraz.
Ez, orduan guzti hori, bai, helburua jartzea eta horrela dela ulertzea oso horrexea da, baina realitatea askotan da, inoz ez duela kirol hori euskeraz egin, bere lagunekin ez duela euskeraz egin, eta ondoko kantxan entrenatzen aldi berean entrenatzen ari dan beste entrenatzailearekin bere lagun harremana gazteleraz dala. Orduan nola da posible hori, helburua beste leku baten dago, ez? Beraien arteko harreman hori aldatu behar dugu, elkartu behar ditugu entrenatzaile horiek, kirol proiektuak dauden gazte horiek, eta dinamika bat sortu behar da beraien artean normalizatzeko ondoren gazteekin egiteko. Ezen dugu, ez derrigortza zaudete aurrei egiten, bai, baina ni mala hostian nagonean partiduan, eta esan behar diotenean, penaltia ondo botatzeko nez gogatuko esan diatela euskaz zein berdetan. Eta hauen, ez dakit nola esan duten, ez zateatzea, ez? Baina ohitura hori, entrenatzaien artean, baldin badago bestelako harreman bat, eta partidu jolastera baldin bagoaz, bueno, lortuko dugu ohitura batzuk, eta finkatzia, baino esan ez egin behar dutela ez dugu lortuko oso da transmisio hori ematea, baina horrek eskatzen du denpora, eskatzen du planifikazio, eskatzen du rekursoak eta gauza asko. Egin nahi baldin badugu eta sinesten baldin badugu, bueno, denpora behar da eta planak behar dira. Eta horteko prest da ona, maila eseri eta planifikatzea da ona, eta horretaz hitz egin nahi dunak eta saldu nahi dunak, saldu bezala. Eta benetan lan egin nahi duna, egin dezala lan, eta arlo hontan eta beste guztitan. Lanak emaitzak ematitu, da gu hortaz konturatzen gea, eta jendeagaz denpora dedikatzen badin badezu, emaitzak daude. Gero beste gauza da, ritmoa eta ondo planifikatuta, eta ze bitarteko eta asmatzen den gehiago edo gutxiago, eta klabe guztiak ez dakagu. Baina gazteekin, kasu honetan gazteekin gaudelako, ematen dugun denporak emaitzak dituela, garbi baldin bakagu nora initsi nahi dugun, guk ez dakau zalantzaik. Eta zuek aldarrikatzen duzun planifikazio horretan, euskara sustatzeko diskriminazio positiboa bilatzen duten politikak edo areagotu behar izateke? Adibidez, ez dakit, onbide gabekoa alda gazteleraz ikasi da hitz egin nahi duten entzat, edo ez dakit. Gazteleraz bizi nahi duen entzat, ez? Bueno, azkenean, hendik ez duten duen, azkenean kontua da, bueno, bakoitzak erabeki behar duela, edo, bueno, nola hitz egin nahi duen, baina, bueno, gure ustez ez dut uste diskriminatzen danik, eta gure lanean entzat, azkenean saiatzen geana da erakartzen, ez, eta ez diskriminatzen. Baizik eta, bueno, gure proiektua erakargarri izatea, gustua egotea hor, ondo pasatzea, eta alde hortatik jendia ahalik eta gehien etortzea, ez? Eta, bueno, alde hortatik diskriminaziorik ez. Eta, bueno, gero zuk esan dezun politikoki edo, bueno, hortiken ere, bueno, nik uste eskorak bai behar duela bultzada bat, orduan diskriminazio horik ez dagonik. Nik oso, bagoitzak argi dakala, ez? Ezkenet, nun egon nahi dezun eta norekin egon nahi dezun eta horrek egingo dizu aukera bat egitea edo bestea, zenet zerk egiten du aukera bat edo bestea. Eta batzutan egiten ditugu eta ez gara kontziente. Eta askotan, ez dakit, eta momentu batzen dauz dinamikak edo, bueno, ez dakit nola esan, gauza batzuk kontziente egiten dira eta ez batzuk inkontziente egiten dira. Proiektu bat planteatzen da, sarri bat planteatzen da, eta kide izan denua interesatzen bazaioz, baldin bazaio interesatzen, parte hartzen du, eta momentu baten horregoteko esfortzu bat egin behar baldin badet, bueno, zerbait dagoelako da, eta nik uste alde hortatik jo behar deula, eta nik uste badagola aukera nahiko bukatu aurretik gora dezagun Nerea, Txakun Kultur Elkartearekin harremanetan jartzeko modua? Bueno, Txakun Elkartearekin harremanetan jartzeko, Txakun abildua, txakun.com, enbidez, eta bertan, edo bestela kuadriategi, abildua, txakun.com, baita ere kuadriategi kudeatzen degunon email zutena. Eta web horri bat ere badago, txakun.com web horri ere badago, eta lasterktg.com. Bueno, hori da.
egitasmoaren proiektu horren informazio guztia hor azaldua dago, ez? Bai, eta bestela nahi izan ezkero, eta zaztapen gehiago emateko, idatziz, odeituz elkartera, eta behar den informazio guztia eskiniko du. Ondo ba, Aitor Uriarte, Aitzo Zerain, Nerea González, mila esker berriro gaur gurekin izateagatik, eta ondo segi. Bai. Eta agurtu baino lehen gurekin harremanetan jartzeko bibide, badakizue, lehendabizikoa Eusko Ikaskuntzako weborria, 3webikoitz euskogidoikaskuntza.org, eta bestea, elbide elektroniko bat, euskoikaskuntza@herrigidoirratia.com. Besterik ez, datorren larun bat arte, ondo izan, aio!